Kaixo denoi, gaurkoan promozio sustapen edo komunikazioaren inguruan hitz egingo dugu marketingaren azkeneko epeari dagokion atalari. Eta, hasteko esan dezakegu komunikazio edo promozioa helburu zehatzak lortzeko erabiltzen diren teknika, metodo eta aktibitatearen multzoari deritzo. Enpresak erabiltzen dituenak komerzializatzen diren produktu edo zerbitzuei buruz publikoari informazioa emateko eta publiko honi eta bezero potentzialei produktu edo zerbitzu hori konsumitzeko konbentzitzeaz arduratzen da nolabait. Eta hortarako enpresak komunikazio kanalak erabiltzen ditu eta komunikazio kanal horiek mota desberdinetakoak izan litezke, hala nola salmenta sustapenak adibidez, zeintzu iraupen laburreko jarduerak dira epe laburreko eskaria suspertzen saiatzeko. Hau da, egiten dira jarduera motzak, erakargarriak, momentuan konsumitzeko behar hori suspertzeko, ez? Adibidez, deskontu bonuak ematen dira, epe batean aktibo daudenak, zozketak egiten dira, eta, zozketa horien bidez, beste produktu batzuk erostea eragiten zaio erosleari, produktu erakustaldiak egiten dira, produktuen onurak erakusteko, edo dohaineko erakusgaiak ere eskaintzen dira publikoak probatu dezan zeintzu diren produktuaren edo zerbitzuaren onurak, ezta? Beste alde batetik adibidez, babestetza eta laguntza enpresaren irudi positiboa ematen duten ekintzak dira. Hori hain zuzen helburua eta normalean ekitaldi desberdinen finantziazioa sustatzea edo sostengatzea izaten da honen helburua, ezta? Kirolarien babesa, aktibitate kulturalen babesa eta abarrekoak edo fundazio solidarioak eta bar. Bestalde batetik, publizitatea aukiko genuke, eta publizitatean enpresak kanal desberdinetatik edo modu desberdinetan, komunikabide desberdinak erabiliz, enpresa ezagutzera ematen dute. Adibidez, irratian eta telebistan, bertan publiko kopuru handienari iristeko metodoa dira, baina baita ere normalean garestiagoak izaten dira, beste metodo batzuk izan daitezke idatzizko prentsan edota banatzea diptiko, triptikoak eta bar. Eta azkenik salmenta zuzenokiko genuke, merkaturatze zuzena izango litzateke enpresatik konsumitzaileraino produktu eta zerbitzuen merkaturatze hori, ezta? Komertzial edo saltzaileen bidez, bai denda fisiko batean, bai konsumitzailea dagoen lekura junda komertziala bera, eta honek zer lortzen du, informazioa helarazi bezero potentzialari, bezero berriak erakartzen saiatu, produktuak erosteko konbentzitu eta bar. Guzti hau esan da, zuek sortzen ari zareten enpresa hortan zein komunikazio kanal erabiliko zenituzketen pentsatu behar dezute, hori landu, justifikatu eta zuen enpresa planean txertatu. Honen bestez, hau da guztia promozio eta komunikazioari dagokion atal hontan. Mila esker.